Ikusten dozuen ez, antzeste lehenengoko faseko obrak bukatu doguz, pasan urteko ustaiaren amaieran hasi genituen, saspireun mila euroko inbertzinoa suposatu dute, eta beno, uste dut begikoa dala, ez, begibiztan dagoela, zelako onurak ekarri dituen, irisgarritasun aldetik, eta beno, ba, askoz kale atzeginagoa gelditu zaigu. Hemen ez da dana bukatzen, e, urrengoko fasearekin be urte bukaeran e, azteko asmoa daukagu, e, ba, hemen dik tzutik, bera, komentu kalera ino, be kalea irisgarriagoa eta atzeginagoa egiteko. Argi dagoena da durangarrek irabazten dutela, ez bakarrik kale honek, baizik eta durangar guztiek, ba, ibiltzeko asko ze leku atzeginagoa daukagulako, eta baita ba, bertan egoteko lekua daukagulako. Como decía, hemos terminado la primera fase de las obras de Ancho Esteguis, que comenzaron a finales de julio del año pasado. Han supuesto una inversión de 700.000 euros y lo que sobre todo suponen es pues, un gran beneficio en el sentido de que se mejora en accesibilidad y tenemos un espacio muchísimo más amigable. Eh, aquí no termina todo porque queremos continuar con la mejora de esta calle y, y a partir de, de finales de este año esperamos empezar con la siguiente fase que irá desde RTENTU hasta Comentucale, donde bueno, pues queremos también mejorar desde el punto de vista de la accesibilidad y bueno, pues queremos crear un espacio mucho más amigable quitando los vehículos. Eh, para ello sí que tenemos previsto también. Eh, poner un parking nuevo en, en la zona de, de Sierra Armendieta hacia arriba para que todos esos coches que van a desaparecer en Ancho Esteguis ten, tengan posibilidades también de, de aparcar. En definitiva, bueno una actuación que supone una gran mejora desde el punto de vista de la accesibilidad, de la amigabilidad diríamos, y, y bueno, pues también de, de la movilidad sostenible porque será una calle mucho más apetecible para, para andar. Bueno, ba, orain hasi behar gara goiko partearekin, hor dago lurzoru bat e, udalarena izan dana eta ja hori ja saldu egin da eta orain hasi behar da tramitazio guztia ba, parkaleku hori egin ahal izateko EPE eta ze hitz egitea oraindik eh bueno, ez da erresa, baina espero dugu ba hori ba urte bukaerarako ja horregas astea. Katu zirar mendietan izan fostora joan naz. Bai, larra eta kaleko goiko partean. Oinezkoek e, gero leku gehiago e, e, irabazten e, irabazi behar dute eta ba, gero asfalto gutxiago e, ikusiko deu edo bintzate e, eta oinezkoak, e, bizikleta erabiltzaileak eta bar, ba, Azkenean da, e, ardatza, pixkat, iria atzeginagoa izateko guztionzat, e, ardatza e, ardatza hori da eta bueno, azkenengo urteetan ba Durango nere ba beste beste hirietan bezala. Justo kale honetan aspaldiko kontua da, ez, aspalditik eskatzen zan hobekuntza san eta bueno, konpromiso hori geneukan. Nik gustu gainera alderdi guztion konpromisoa izan dela bardina, hau e, kontua datorren eta beno, ba ba onura hondia izango da eta dana ba maila berdinean ukitzea beti da asko sirisgarriagoa ba.